16 urtere pasan, gerria ez dela zanik. Gerria zizan, hagu enterez ginen, ikusin genduan movimentu eta harinaringi eta... Kamion handizia, mutile gazteek. Ama guztin diarrez, haize zadez txori. Ne, mutileko kiaruko, ogoi urteko mendira. Gaztik, amazortz urteko mutileko dien ziren, dik asko. Bomba gota abezelek ikon. Bombardigoa da hola eta eskutaten danak. Euskaren kueban egoten ginengo, zubiko kueban, antxe entxateko eta tamata jute ziren ara tona eta entxateko lograten eta guantxe unbiak. Antxe kueban, da asko, gure mogur asko egoten ginean. Ezan pasa ez arre, bai, pasa zan, lekikion neure edadeko bat hil zan aizta bat, bestia inbalida geldiku zan, da antxe joan bombiak, lekikion bebai egon zan, desgrazia be. Ebakuazioen urten getu gan, 28 de abril, zan zan lekikioke ebakuazioa. Amen. Kueban oten egin eskutata Kalbarizoko kueban. Daraxen etorri zan gizon bat ezaten evakuazioa da hola, ze rekati zartunen birabela eta nire benak ebak zuzuan. Da bapora guztiak, eguazan baporak, alakotu zirian, da jintiak, kalitara, atalata, trastetan da, ba, eguan, baina jintiak eta... Gero izan zar, ba... Dezalako etor zadean, haiketa juzidean, eurra. Dezalako eta juz. Denik haikari, nebo zeboan etorazioan. Da, ez, lanzer etorokago, zua egelik amumaz, zua egelik geltu ginen amumaz. Aitea, atarago gulek itxotik. Ama bat izan, da, ataraka ikusen, lego, Bilbon sartu ginen. Ezaguntzen, Puerto Francora. Antxe, eta gero handiek egaitu zen, danok koloka, batzuk ara eta besterik horra eta gailartata. Horretzatzi zigar. Ama dinotzen, palazizu harreten dago. Palazizu, hangoko bai, horunako txaleta bai. Bai, aduani beba dinua guramak, eta aduani arbolik egontzuta bauz, bera, diruak, iruak egosan zuten. Dorren zuen tartetik, kaminute ziare gutu zeleze soldauak, zuen garragaz, ikusten genduan pertsonak pasaten, handatu soldauak, xipozi, sartun barruan. Egon geldin liri dano, sartun kan barruan, kamarotitan. Artu ban, elekitxo, gu frazien onginean. Ebakuat adeo ginen urtelean kanpotik, Kataluniotik, eta gero zer, frantzizara zen gaina, ni hortu. Han ben barrako handi baten da, nokan batera lorazto ganeetan. Torre ginen ean, zeuko guzterik, frantzizara jakin hibili garina, agerren kerira karina, dana hori xe. Aminatoz putatxarra jak, aminatoz esantarra hibili frantzizak ina. Ne, nire zoratu ekin jaten. Txarri jokte, zartzuk zaterik jotzen ba. Torri ninona, bizanto jatik, edo jozin trastiak eta torri ninona, gure gauza guztiek, gure gitarrak edo jozin. Hau, etxei hau, etu koltsio bat ezeguan zano. Dana loikuta, txixa. Baina mendi pasai izan, bueno, batalioik. Eronor, italianuak, soldauak, en fin, danak. Ixarak eta kristo guztarak edo jozin. Inkauta zinioiak zaten zirien orduan. Da, 5.000 pesetak endutzen multila bera handuteko. Danak indu, da batzuk gana kartzela, eruan apurtxua zana, onan buru nintze zana, abratzale maura eta, hori kartzela, afusilea bai. Damas leturien daitxea bat, eta bestia, mala esenekua. Indebezen, bi indebezen, damas leturien daitxea, afusilea egin da beste bat, kolotero bat, beste bat. Florakile benin nik sortzenekoa zar, da behonek bost. Berak aixekoan, berak ez dutzen sinior izterrein, bentsatzen da sinior izterrein, berak bera din behar. Bera bera itok aixekoan. Ipentzen duen zela gehizo bertoko inbidizat, orduan baukauz, amale baukauz, nik baukarat.
amengo jente batzu, zelan, zei, ozazpi launtzirian, enfermate bena, ba, la pena, engote kontzain, enfermate. Da pena engortik, ja kartzelan, asko zirian, asko zu zirian, voluntari jo, Espainien kontra, bueno, Franco kontra. Guraikia gero, torri zirian, ba, kartzela dugu bezer. Kartzelan sartu den guraikia eta hiru urte ere jasen kartzelan. Zer? Guan dizi gara, gura man, lagumea zandik. Da markinio kartzen hon zir. Markinio kartzen hon zir. Ikusien ebarriaz, jo ginen bizikiaten. Ikusien ebarriaz, aikia, da tio, han burriet arti zir. Da ozela, moztan egarrari. Andrasko zirin, hamen kartzelare, eh? Ganera, uli bai, da, laso gorriat hori zipini hemen, da zente errezin nuen ganera. Eta kalerik gale da, bine? Eta kalerik gale. Eta hau hemen aizti gari. Iriutzen, potu bete hori hon, azeite errezin nuko txaru. Da, gomin txekak, hori ubaina dino zen, guaila horpuko. Tia Claudita. Erezkari bolide bai, ari nio eutzen. Baina, zer da bat egin eutzen? Ego dugu gomote eutzelako. Kastigua nire? Kastigua boruan. Carmen Antzarrari eutzen bat. Besti Rosario Akordari bai bi. Akordari bi. Besti Dorsan. Daranek izan. Zeri... Ah, miren Pomponeri bebai. Lauanra, lauanra, bat ema zandizia galera, lauanra. Egun egun ekebe, handezik itxasalde zauzunean, handezik egatate be, da tamorraz. Erri guzti edi, guelti emote, da uri baika, rapa, zebe betzu baino, zuri jo, danak, lauanra. Da tamorina atzetik edo akarretik. Erri guztien. Hene, hene, hau xera, gerria, gerria.